Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Apa, kaixo lagunak, gaurkoan munduko hiriburutzat saldu digutan hiriburuz hitz egitera gatoz. Dena handira egiten duen hiriaz. Kasik gure abaliz bezala ezagutzen dugunaz. Hollywoodek eman digun matrakagatik, dena esan barra dago. Eta gainera hoien bera, desastre natural, dalin guztiek beti bizitatzen duten hiria. Eta pista gehiago behar bauzue, Urdaiazpiko Merkeren izena duen hiria. Hori da. Ez? Urdaiazpiko Merke, baino berria. Bai, oso berria. Jok berria. Berria. Bai, podcast honetan erabaki dugu Zorion Agurren atala zabaltzea, eta orduan zorionak emango dizkiogu New Yorki. Lareun urte bete dituelako aurten, dakigunez horrelakotan, ez? Hiri bat fundatu zela, lareun urte bete dira, horrek ez du esan nahi inor bizietzen,ik aurretik, baina nola etziren txuriak, ez? Amerindiarrak ziren, bertakoak, jatorrizko izaneak, horiek ez dute kontatzen, eta laren urte bete dituela esaten da. Zergatik, kolono herberetarrek ofizialki 1924 urtean fundatu zutelako kolonia bat egungo New Yorken. Ordurakoan urte batzuk batzera mazaten arren 1913 inguruan hasi ziren ja bizitzen, herberetar batzuk. Baina hasieran, zehazki 1926an, etzioten New York deitu, holandarrak ziren, herberetarrak, eta New Amsterdam deitu zioten. Oso originalak. Bai. Gero, 1974an, ingelese kontrolpean hartu zutenean, jarri zioten orain duen izena. Urdaiazpikoa. New York. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray. Mafioso batek hartzea beti ondo dago saio ontara, ez? Bai. Baina oso historia interesgarria dauka, Frank Sinatra. Frankek? Bai, gainera mafiosoa da izatez, jaiotzaz, ez nahita. Bai, Bilbokoa batu. Bai. Piskat, ez? Bai. Hola, besteko eta jarrera. Baina, hori beste saio batera utziko dugu. Hori da. Bera jaio zan iria zitzingo dugu, ez? Bueno, Euskalo hor jaio zen nik ere. Bai, seguro? Bai. Ez dakigu Manhattanen edo beste oso batean jaio zen, baina gu Manhattanera joango era, erosketei buruz hitz egitera. Bai. Gaur egun Manhattanen erosketak egitea garestia da, baina duela lareun urte ez. Bai. Zehazki, 1924ko maiatzaren 24an, Peter Minuit ekialdeko indietako konpainia holandarreko Ipar Amerikako koloniako zuzendariak historiako erosketarik onenetarikoa egin zuen, esan dezakegu. Inguru horietako indiar tribu bati, Jason ibaiaren ahoko irla bat erosi zion, eltzeamu eta arropa gutxi batzuen truke, indiarrek algonkin hizkuntzan Manhattan edo antzeko zerbait esaten zioten irlari, eta horrek esan nahi zuen muinoen uartea. Orain etxe horratza dauzka, lehen muinoak ez euskan. Minuit
zuzendari izendatu baino lehen, 2 urte baino lehenago, ekialdeko indietako konpainia holandarrak New Netherland kolonia sortu zuen Jason Bailararen amaieran, esan dugun bezala, duela 2 urte. Bai, izen gintzan ez ziren oso... Ez, Holanda berria edo Herbere berriak. Ez, eta Holanda berri hoi, badia handiaren ertzean ezarritako komunitate txikiek osatzen zuten, baina berehala bertako tribuen arteko gatazkak eztanda egin zuen. Noren erruz? Kolonen erruz, kolonekin zuten larru salerosketaren inguruko goraberak sortu ziren eta horrek eragin zituen. Orduan, Herrixka berrietako biztanleak besteko asmoz, Minuit zuzendariak Manhattan uhartea erosi zuen, eta Irlaren hegoaldeko muturrean egurrezko gotorlekua eraiki zuen, eta kolonoakaren inguruan bildu zituzten. Uste, Wall Street, hor dago, Manhattanen hegoaldean dago, eta izen hori daukala, Resia inguru, jatorriz inguru horretan zeolako. Bai. Ironikoa, hainberke saldu zuten zea, Wall Street hori bihurtzea. Kontua da, esan bezala, New Amsterdam izena ipini zioten, Manhattaneko hegoaldeko hiribilduari, eta 1621an konpainiak Holandara itzuliarazi zuen Minuit, ez zen uzean lehorrean geratu, han ibili zen mundu berrian, komatxo artean. Han eta hemen, eta hurakan batek bere ontzia ondoratu zuenean hiltzen 1628an. Ze pena. Bai, ez da? Bai. Ikuste zaitut oso, bai. Atxeka bituta. Bai, guztiz. Baina Amsterdam berriak azten jarraitu zuen, eta 1674an Peter Stuyvesant, ez dakit ezaguna ite zaizuen izena. Peter Stuyvesant. Tabako marka bada, ez da oso ezaguna. Horregatik zigarroei piti, deitzen zaie? Ez dakit. Baina etimologia polita asmatu duzu. Pitxa. Bai. Hiriko gobernadorea zen, garaia hortan, 74an, oso gatazkatsua, barrukoekin, kanpokoekin, mundu guztien gatazka zituen, eta uhartea Britainiarren eskuetan utzi behar izan zuen, bigarren gerra anglo-holandarraren urteak ziren haiek, eta Britainiarren itxasarmada hiriko portura itxi zenean, gobernadoreak amore eman behar izan zuen, besteak beste, bere herritarren babesik ere zeukalako, denak aserre zeuden, arekin, eta indietako konpainiak ere, esan beharra dago, babes militar handirik ez ziola eman, ez orduan ez lehenago ere. Yeah. Orduan, Britainiarrek berriro bataiatu zuten hiria, eta New York ipini zioten. Bai. Carlos Bigarren erregearen anaia, Yorkeko dukea zen, eta haren omenez. Haren omenez, txak. Gerora James Bigarrena izango zen, Yorkeko dukea. Eta erabaki hori berez behin-behinekoa izan zen. 10 urtez. Eskerrak. Bai, baina gero ja 74an pentsatu zuten ez izaiela beste izenik okurritzen. Ez? Fuerte pentsatzen egon ta ero. Eta orduan New York geratu zen betiko izena. Kondairak dio Manhattan $400 erosi zutela. Hau da, indiarrek trukean jasotzi zituzten objektuek horixe balio zutela. Baina anakronismo hutsa da, eta 19. mendean Eduard O'Callaghan historialariak egindako kalkuloetan oinarritzen da, baina ez daukate inolako funtsik, inolako oinarririk. Eta gainera orduan, garai hortan, dolarra ez zen existitzen. Noski. Baina, bueno, berez 60 florinen truke erosi zuten, irla, hau da, objektu horiek 300 florin balio zuten, eta gaur egun kalkulatzen da €1 edo ordaindu zituztela. Manhattan, bai, gaur seguraski, ez dakit, baina metro karratua ez dakit zenbatean egongo den Manhattanen gaur egun. €1 gaur egun Manhattanen eros dezakezu. Milimetro erdia. Hot dog bat. Ez dakit, bai, hori bai. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more.
freedom and love. What he's looking for, want more and more. People just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 Alako tema zarrak eta gero, ze? Bai. Olako hori ez, abestia entzun ondoren, salto bat egingo dugu. Bai. Pixka bat New Yorken jatorria azaldu dugu, eta 1888ra egingo dugu jauzi, eta martxoaren 11tik eta 14 bitartean, elur bisuts ikaragarriak ez usten harrapatu zuen hiria. Egia da, New York gutxura bera gure parean geratzen dela, baino ekialdeko kostaldean egonda, azkenean haizearen eraginez, ez? Klima kontinentalagoa dauka, gu baino, guk epelagoa dauka, eta normala da, udan, ez? Beroaldi gogorrak eta luzeak izatean New Yorken, eta neguan elurra. Eta hotza. Baino ez 1888an gertatu zenaren adinakoa. Handira, han ere handira. Bai, izugarria, ikaragarria. Eta bizpairu egun lehenago bertakoak udaberri aurreratuak ergarritako temperatura epelez gozatzen ari ziren. Zeia martxoa, ez? Martxoaren erdialdea zen. Baina egun horietan metro eta erdiko elur geruzak erabat inkomunikatuta utzi zuen Manhattan, uhartea. Brooklyneko zubia eraiki berria zen, berehala itxi zuten, ferriek ere zuten zerbitzurik eman, New Yorketik Hudson ibaiko urrizoztuen gainean oinez abiadutako gutxi batzuk soli lortu zuten uhartera iristea. Haizeak ere oso gogor jo zuen, 130 kilometro orduko boladak, eta horrek egoera ere okertu zuen, eta besteak beste hiriko kaletako elektrizitate eta telefono ariak, danak kanpoan zeudenak, eta ez? Zuntxita, botata. Hori dana bota zuen haizeak. Asteak behar izan zituen hiriak, bere onera, edo txarrera, izuntzeko. Eta New Yorkeko suitzaileen arabera, piztutako suteek garaiko $25 milioi galera eragin zuten. Eta orotara guztira izendako kalte materialak ezin izan zituzten kalkulatu. Baina, giza materiala galdu zena, bai. Eta inguru osoan, ez bakarrik hirian, baizik eta inguruan, 200 hildako izan ziren, eta hirian erdia, 200 bat edo. To decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh, I got your head. Seguro horren inguruan ere pare bat film edo ongo diela. Ez dakit, badauden. Nizet bururatzen orain, baina ikusita. Behingoagatik filmetan, Hollywoodko filmetan agertzen den desastre natural guztia, New Yorketik pasatzen diela, behingoagatik gertatu zela benetan. Horrek altzen du, ez? Horrek galarazten dio, ez dakit zer dan. Fikzioa beto, ez? Bai. Kontua da, filmak ezagit baino, artikuluak berehala zizirela ateratzen, atertu baino lehen ere, eta beraz, benetako ondorioak jakin baino lehen, martxoaren 13an, The New York Times egunkariak, hiriak ezagutu duen ekaitzik larriena, zela, esan zuen,
eta hori egunkariak gogor kritikatu zituen hiriko azpiegiturak eta irtenbide bat ere ematen zuen. Hala esaten zuen artikuluak, zirkulazio oso azkarra ahalbidetuko duen eta ekaitzek etengo ez duten garraio sistema planifikatu eta eraiki behar da lehenbailean, eta ari elektriko guztiak, telegrafoarenak, telefonoarenak, suten aurkako alarmenak eta argiteriarenak lurpean jarri behar dira atzerapenik gabe. Eta ekaitza amaitu zenean, udalak lurpeko tren sistema eraikitzeko plana diseinatzeari ekin zion, eta plan hori 1894an osatu zuten, eta 1909 urtean hasi ziren New Yorkeko metroa eraikitzen, 1904an zabaldu zuten, baina esan behar dago ez dela The New York Timeseri burutzen ideia bat, ze Londreseko metroa ja martxan zegoen, 1873tik okerrezpanago. Ipatu genuen behin hemen, ez? Bai. Bueno, esan bezala, ordurako, 1904ko, hau da, metroa martxan jarri zutenerako, hori, egunkarien aholkua aintzat hartuta edo zentzu komuna erabiliz, besterik gabe, ariteria ja lurrazpian sartuta zegoen. Eta egun berean, hau da, New York Timeseko artikularen egun berean, beste egunkari batek, New York Sunek ere, hori ez, bisutxa, ekaitza aipatu zuen, baina beste ikuspegi batetik ala jaso zuten. Bizibidea lortzeko kanpoan lan egiten duten emakume gutxik lortu dute lantokira iristea. Ziuraski, Gonazpikoen historia osoan ez da sekula ainegerian geratu jantzi horien diseinatzailearen hartaburukeria. Joño, ze biratxo eman duen kontakizunak, Bai. Baitu. Plot twist. Goren azpian, bukatu dugu. Hori da. Soineko luzeak, astunak eta deserosoak ziren, eta orduan erabiltzaileen, hau da, emakumeen testigantzak jasotzen zituen artikuluak, emakume batek zioen, Gonak gerriparean jasota lortu zuela lantokira iristea. Zentzuzkoa. Oso zentzuzkoa. Beste batek etxadierdia ibili eta etxera itzuli behar izan zuela. Bueno. Eta hirugarren batek kalean erreskatatu behar izan zutela. Gonazpiko gatik. Gonazpiko ezeak izotzarekin bate egin da, ez atzera eta ez aurrera geratu ondoren. Eta muñeko. Ez dakit, ikusi dezuen inoiz, hile kizkur luzeko txakur bat elurretan. Ez baina. Ba hori da efektua, guk bageneukan. Bai, teozenak horrako hilea zeukan eta elurretan azkenean bloke bat bihurtzen zen eta ezin zuen aurrera egin. Ba hori gertatzen zen Gonazpikoekin. Egia da, New York Timesek adinako eraginik ez zeukala, ez? Ziurrenik New York Sunek, ez. Baina egia da ere 1880ko hamarkadan soineko eta gona labur eta erosogaen moda nagusitzen hasi zela. Emakumeen zorionerako. Hori, ez, moda berri hori eta aurrerapen hori beste faktore askok eragin zutela segurazki, baina New York daukan eragina ikusita, ez, hau da, bai metroa, bai argiteria eta hori dana, ez, kable guztiak lurrazpian sartzea, eta bai Gona deserosoak baztertzea, pues hortan guztian segurazki eragina izango zen, New York delako, eta gertatzen dena, denak importatu behar dugulako, ez? Antza bai. We are the New York Knicks. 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 Say go New York, go New York, go. Go New York, go New York, go. Say go New York, go New York, go. Go New York, go New York, go. I'm a Knicks fan, I gotta stay true. Yes, I do. Are you down with the orange and the blue? I'm a Knicks fan. I'm a Knicks fan. I'm down with the orange and the blue. I'm a Knicks fan, I gotta stay true. Yes, I do. Are you down? Go New York, no. Bai, kiroletara jauzi egin dugu, oraingoan. Bai. Zozer atzeman diotor. Bai, Knicks. Bai, badakizu ze... Saskibaloia sari bagara, bai. Hortik aurrera, ja... Bai, Knicks izena dute, ez, izena du NBA-ko NBA taldeak. Mitikoa. Knicks laburdura da, Knickerbockers da izena ofiziala. Knickerbockers. Bai, eta zergatik daukate izena, ez, Knicks edo Knickerbockers,
existitu etzen idazle batengatik. Eta bain ere, herberetarrak datozkigu. Bai, Boker hori, ez? Bai, bez bok zan bukaera, baina, bai. Eta 1809 abenduaren 6 joango gara, Washington Irvingek, idazleak, A History of New York from the Beginning of the World to the End of the Dutch Dynasty, New Yorkeko historia mundua sortu zenetik dinastia holandarrera arte. Mundua sortu zenetik, Bai. Ondo da. Bai, bueno, azkenian satira bat da, orduan ez dira, datu horiek literarki hartu behar, eta zan New Yorkeko historiari buruzko eta politikari buruzko satira zorrotza, baina lana argitaratu baino lehen, salgai jarri baino lehen, kanpaina oso berezi eta nahiko eraginkorra egin zuen. Liburua Diedrich Knickerbock izango itiz idatzi zuen, horti dator, gero, zera. Eta idatzi ondoren, New Yorkeko komunikabide guztietan edo nagusietan berak asmatutako historialari holandarra desagertu zela zabaldu zuen. Hotel batean gela hartu, liburuaren eskuizkribua originala bertan utzi zuen, eta Knickerbockek sinatutako ohar bat idatzi zuen, existitzen ez zen historialari zerbait gertatu ezkero, hoteleko jabei izkribua argitaratzeko baimena ematen zien, eta irabaziekin hoteleko kontua ordaintzeko aukera ere bai. Dituz jatorra bera, Bai. Odolkeak ordainetan baino liburuak. Bai, minoritzek gero irabazi guztiak ez zituela hotelean utziko, Seguru. Bai. Misterioz betetako auzionek, biztanleak, biztanlean jakimina piztu zuen, eta azkenean, idazlana argitaratu zutenean, salmentetan segulako arrakasta izan zuen, azkenean marketing joko horrek edo amarru horrek emaitza ezin hobea izan zuen, ze salmentez gain lanak ere kritika ona jaso zituen. Orduan, azkenean amarru liburuak ere ona izan behar du. Kanpaina ona bai, baina liburuak ere bazeukan jokaldi ona. Interesa, bai. Eta gainera, benetan gertatutakoa agerian geratu zenean, egia jakintzenean, New Yorkeko herritarrek ez zuten txarrera hartu. Eta imaginatzen dugu zen mentalidade izango zuten gara hirotan ere, oso Wall Streeteko pentsakera, eta orduan esango zuten begira. Nik egin izan manu, beto? Hoxe, ba. Bai. Eta berehala, orduan, ondorioz, Knickerbock herritza New York sortu zuten kolono holandarren oinordekoak izendatzeko erabiltzen hasi ziren, eta gero, denboraren poderioz, New Yorkeko herritar guztien ez izen ere bihurtu zen. Eta 1946an, Basketball Association of America, hori izan zen NBA-ren aurrekaria, hori sortu zenean, New Yorkeko saskibaloi taldeari Knickerbocker zipinizioten, eta gaur egun ere oraindik egin izen berdina dauka, Knicks laburdura erabiltzen den arren. Bai. Eta gainera, Knickerbockers oso kerez banaiz, jantzi bat ere bada. Bai, bombatxoak edo. Bai, bizka bombatxo diena, belauna eta txorkatia artean lotutakoak, dienak ez? Hori da. Garaiko janskera. Bai, moda. Hobezuketen emakumeek Knickerbockers jantzi eta ez gonazpikoak. Gonazpiko horiek, bai. Eta beste kirol batera ingo dugu jauzi. Angoa, oso angoa. Bai, oso angoa, nik bintzat ulertzen ez duana. Eta saiatu dira, Saiatu dira, Hollywood, saiatu da guri adierazten beisbola oso kirol interesgarria dela. Bai, baina ez dago, nondik heldu. Eta zenbat, pelikuletan zenbat haurtzaroko trauma dauden, zure aitak zurekin jardinean, pelota elkarri botatzera jolasten ez zulako. Bai. Ego Amerikan arrakastan diago izan du, baino. Bai. Beisbol taldeak, New Yorkeko beisbol talde nagusiak esan dezagun, Yankeeak dira, Yankees. Bai. Izena dute. Esan behar dugu taldeetako batek. New York Mets ere badago. Berez, Manhattanekoak ez dira. Hau da, Mets da Metropolitanen laburdura. Oso agerikoa da. Deskriptiboa. Bai. Eta Queensen uste daukatela egoitza, eta Yankeek aldiz Bronxen.
hitz hori esaten dutenez, etzen zehazki New Yorken sortu, baina bai inguruan, ez? Estatu Batuetako ekialdeko kostaldean, Boston inguruan edo Inglaterra berria inguruan, hor ere herberetar jatorriko biztan asko zeudelako. Eta hitza lehenengo aldiz 17. mendean erdialdean hasi ziren erabiltzen, hori New Yorken bezala orduko Inglaterra berrian herberetar asko bizi zirelako, eta horietako askok Jan, euskaraz John, izena zuten. Eta Jan, euskaraz John. Bai, ez izena askotan Janeke edo Janke zen. Hau da, Jontxo edo Jon Txiki. Jontxo? Bai. Agure Jontxo. Eta hori inglesez Janki bihurtu zen. Beraz, Janki deitzen badiozun horbaiti, Jon Txiki, esaten nahi zea, Jontxo. Ja. Bai. Britainiarrek Inglaterra berriko kolono matxinatuei ez izen hori jarri zieten hasieran, eta gerora sezesio gerran konfederatuek batasunaren aldekoei eman zieten izen hori. Bai. Eta gaur egun badakigu Estatu Batuar guztiei ezabaduta dagoela. Ez da despektiboa, ez? Ez. Ez. Oso positiboa da. Kanpotik esan da beti, ez dakit beti... Ez dakit zergatik go home-ekin erotzen dute? Horire... Baina hori igual da maitasunez da, ez? Joan zaite etxera eta geratu zaitean goxo. Bueno, pues beitu, kolono ez jator hori eskeruz, eskal musikak eman duen kanta derrenetako bat irabazi genuen guk. Bai. Hori ez dago eski. Eta lehen orain eta beti, Janki utzi bakean, eta go home. Hori da. Go to fucking home. Maite dugu gure herria, daskatasun euskia, itzale egiten digu horrek baina kantua dugu alaia. Maite dugu gure herria, daskatasun euskia, itzale egiten digu horrek baina kantua dugu alaia. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.